Inuderitako asteartita goizian izatean momentu unkigarrietako bat izatea. Astelehen gaueko ondarrak eta asteartita goizeko goiztierrak elkartzetun emanaldi txiki bat izatea. Eta Inuderitako repertorio tradizionalei buelta osoa Mataiokoitik beraino. Gorrena netzako oietik jekitza izango eta beste batzui oia sartzeko gogoa izango eta hiri gorrengo zaie hona etorri berra. Baina hasierte izatea, hasitakoan ja bertako girua epela izatea eta jendeak harrera normalean goxu egiteu eta oso momentu hunkigarria izatea. Ni pertsonalki goatzen naiz, hemen jotzen hasi nintzaneko garaietaz, bain dela 15 bat urteo, gutxi gora bera, eta elkartze ginenak usinaki, eta Pako Ereinu eta beste jende asko hemen elkartze ginenak, aitaz goatzen naiz. Aitako batzuk hendik etortzen dira, eta beti ongi etorrek izatea. Lehengo garaietako alboradan, oinordekoa dialako, eta gure alagea, haien tradizio hartu dugu, eta hemendik aurrea mantentzen saiatuko geha. Nik uste da alboradak etorkizuna badaukala. Gauza guztik bezala, zentzua bilatu hartzaio. Momentu honetan esango nuke badaukala, baina, hoxe, gauza guztik bezala, tradizioa balin badare, ez du xantek izaten bezala, ez du fosila izan behar du bizirik dagoen zerbait, eta zentzua daukana eta funtzioa daukana. Nik uste alboradak badaukala, eta transformatzen di joan nainen, guk ere transformatzen dugu, era garai berritara egokitu garen. Gora alborada.